Auskalo zergatik, baina jende askok uste du Donostian ez dela beharrezko arraun egitea. Hemen berezkoa dugula inolako esfortzurik gabe ondo bizitzea. Donostiarrak maketa batean, kristalezko bola batean edo postal batean biziko bagina bezala. Lagun artean, beti irribarrez, erosketak egiten edo aperitiboa hartzen. Donostian arraunari heldu beharko ez bagenio bezala, gogor izerditzeko. Eskura dugun guztia lanaren, sakrifizioaren, ukazioaren eta pasioaren ondorio izango ez balitz bezala. Kemenaren ondorio. Horretarako arraun egin behar baita. Arraun eta arraun. Arraun egunero hortxe egoteko. Arraun urezko harresiak eta kristalezko sabaiak gainditzeko. Arraun amets egin ahal izateko. Arraun egiteak zentzuz betetzen ditu gure bizitzak. Eta bai, Donostian ere arraun egiten dugu. Beste lekuetan bezain beste edo gehiago. Arraunean jarraitzen dugu. Denok elkarrekin urrunago iristeko. Eta ulertu ahal izateko, sekula ez diogula utzi behar elkarrekin arraun egiteari hiri honetan garena eta izango garen guztia eta duguna eta izango dugun guztia eskuratzeko.